aidean dago, ez? Eta hor lan hona beharko du realmente. Hasi da bigarren zatia, Miguel Ángel Álvarez Tome ikusten genuen hor, esan behar, Eibarrek bihar etxetik kanpo jokatuko duela, Lamuelaren aurka, Real Unionek Logroñez Real Union, partida oso garrantzitsua, 3 puntuko aldea dagoelako bi talde hauen artean, eta datorren astean, Ipuruan jokatuko du gainera Logroñezek, datorren astean, arratsaldeko 8:00 izango dugu bigarren B mailako partida, ETB esaten izango da, ETB baten Euskal Herriko itzulia izango dugulako, gogoratu datorren larun batean, Eibar Logroñez Ipuruan, ETB esaten arratsaldeko 8:00 izango da. Eta Mirandesi dagokionez, bihar jokatuko du etxean, Mirandan, Zamoraren aurka. Hemen beste gauzatxo bat, partiduakin jarraitu eta beste gauza bat kontuan hartu beharko duz, epailearen gora berak, ez? Lehenengo zatian ikusten dute zaiola bate ondo jun, txartelak ez dituela ondo neurtu ateratzerako garaian, Alabes hiru txartel ikusi ditu, Atletikeko ez du bate ikusi eta iruditzen zaite berez izan duela beste batez ere ikusita nola atera dizkion Alabeseko jokalariei, eta horrek eta gero egongo zen presioa eta bar, iruditzen zaite lan aldatzen denela ez. Ara, Zutoñera, Ibon Gutierrezak ateratako falta, erdirak eta izan da, baina denak geldirik, atezainare baloiari begira geratu da eta Zutoñera joan da. Eta haizearekin ere erne ibili beharko dute. Nortasun handiarekin zelairatu da haizea bera bigarren zati honetan. Momentuz, aipatu ez dugun arren, lehen zatiko 22 protagonistak dauzkagu zelai gainean. Aldaketarik ez, atxeen aldian beraz. Atera du Villanuevak beste sustutxo bat, hor ikusiko dugu berriro. Baloi arriskutsuak izaten dira, oie. Oso arriskutsuak. Urkoberak ikutu du buruz. Alabesek berreskuratu du, Ibon Gutierrez, Quintanillak Atletikentzat, Quintanillaren basea, Galder Zarajeriak ia nahi gabe moztu du, Oskar Rico ezkerregalean, Etxebarria gurutzatu da, ondo kendu dio Etxebarriak, eta zentralak atera du baloia. Quintanilla, berriro Etxebarria. Etxebarriaren sarrera edo ostika da Oskar Ricori, lurrera joan da, epaileak ez du ezer ikusi, Salcedori, bai, baloia ikutu eta gero ostika da, Salcedo konturatu denean keinua egin du, baina beharri gabeko ostika da izan da. Saborit. Badao, pikea, Pikea dago, bai. Badago, bai zelaian, baita zelaitik kanpo ere. Amarrazainan, ora doa. Ora. Irudi bitxia. Oskarriko zelaian kokatzera. Saboritek beste gazteiztar batek aterako du falta, motzean antolatutako jokaldia ondo gainera, mentxaka ez da iritsi, ateko sakea. Diturok, Alabeseko atezainak jarriko du baloia jokuan, eta Villanuevaren ateatze alde horretan jende asko berotze ariketak egiten, bi aulkiak martxan jarri dituzte entrenatzaileek. Atera du Diturok, Oskar Martínez, Quintanillak ikutu du buruz, Igor Martínez, Quintanilla, Jon Moyak moztu, berriro Quintanilla eta Zarrajeria leian, Salcedo, Urkobera, Morcillo bere gainean, Urkoberak baloia ezkerrera. Erdirak eta baloi ona zen, Moyak urrundu eta Alabesek aterako du. Baloia ikutzen azkena Atletikeko jokalaria izen delako. Ez eta bigarren zati honetan lehenengo aukera txoa, falta horretan Zutoñera jonden baloi horretan Alabesek izan. Lehenengo zatian bezala Atletik nik usten dut hobeto sartu dela partiduan. Lehenengo zatian ere, iruditzen zait Atletik hobeto ondela lehenengo minutuetan, 3 korner segida atera ditu, eta kasu honetan ere bai, bigarrengo zatiare berdin xamarra hasi du, ez? Nagusitzen eta hobeto jokatzen, ez? Eta ikusiko dugu,
ez da pasatzen den. Ematen du baloi geldietan da Alavesek min gehiago egiten duela. Risko gehiago sortzen duela eta hortikan igual jungo dela partidua. Baina beti bezala eta honea tortzen geranen gehienetan gertatzen zaiuna, ez? Txartela Ricori. Txartela Ricori. Ibon Gutierrezek falta azkar atera duelako. Eta Ibon Gutierrezi? Bigarren izango da. Kalera Ibon Gutierrez falta azkargi ateratzeagatik. Eta Ricori zergatik. Zergatik atera dio Ricori. 10ekin geratuko da Alaves, bigarren txartel horia ikusi duelako Ibon Gutierrezek. Segurazki Oskar Ricok urratsak eskatuko zizkion, baina ez dut ulertzen. Falta atera duena Ibon Gutierrez izan da, txartela Oskar Ricori atera dio, gero Iboni ere bigarrena, Ibon Gutierrez kalera 10ekin eta txartelekin epai egiten ari dena ezin dut ulertu. Oso arraroa da. Kaso honetan epaiak arrazoia izango du, Berak ez urratsak eskatu balima ditu, bera txisto jo arte ez dauka ateratzerik, eta ateratze balima du, txartela da. Txartela, Iboni? Ateratzen duen ari. Bai, eta Oskar Ricori? Ez dakizatzen ari. Nik uste nahaztu zen. Kendu egin dio? Bai, hori ematen du. Agian kendu egin diola izan ere eskuarekin ondoren seinalatu egin du Ibon Gutierrezena, eta Ibonek galdetu dio jada agurtu duenean, galdetu dio Oskar Ricori ea pausoak eskatu ote dituen, Oskarrek baiezko egin dio, eta Ibonek esan dio abisatu idak balenago. Claro, utxa beraiena izan da orduan. Batek urratsak eskatu, besteak atera. Hori askotan gertatzen da, ez? Zergatik eskatzen dira urratsak sekula ez dira eskatu behar. Beti goten da bat ingurua etorri eta askar ateatzen edulako. Ez da eskatu behar. Bazparez eskatu? Eskatu behar da, eta denak... Lasai dagoenean, gauza, argi... Ja, epaiak aldetzen duzunean, eta inosuak ikusten dutenean, bai. Zer egin, eskatzen ditut eta neurtu. Eskatu hori da. Inoso, oso... Gaina, ez dira gaurkoak, Bestaldean gertatzen mali izango gaztea dira, eta ez dakit. Atera du falta, haze aukera Alavesek. Ander Alaina bigarren zutoin batatu da nostome. Bai, izango da tonalda, txatzen nahiko aptua izan kalakatuta. Kasiko zela, Indiano, Miguel Angel Tomeren arratseko lehen apostua. Indozko jokalaria da, Ibon Gutierrezek lekua hartuko du. Eta Casaresen sakontasuna galduko du, Alavesek egaletik. Bai, baina derrigorrez derrigorrez. Bai. Beti ez da derrigorra izaten aldaketa hori, ez? Bagutxiago egin gelditu zeralako baldatu, ez? Baina iruditzen zait... Orain penalti eske txekoak, ateko sakea dirazi du epaileak, Ander Alaina eta Igor Martínez leian. Ander Alainak ez dakit hor, konfiantza gehiegi. Atesainak atzera egin diota, 2 pauso aurrera eta 3 atzera. Alaves 10ekin Ibon Gutierrez joan dela. Orain Oskar Martínez puntara behu. Milan Afan. Baina ondo jokatzen Navarren aurka. Eta irabazin behar. Partidua olakoa, Real Unionekoa. Iglesias ez duten esposatu. Alaxe da bai. Genike laurtutako baloia. Ematea kanbra. Hori. Alaxe da bai joanan, bigarren zati hasi bez pronto, eta bosainuan, lesas, eta zanberren zaien naparra kanporatu izan zen. Geniren jokaldia ikusi dugu joanan. Botarik gabe zera jokatu. Bai. Arrematea botarik gabe egiten du. Erreglamentuak ez du uzten. Baina, bueno. Orain zer egiten duen Luis de la Fuenteren taldeak. Jokalari bat gehiago dauka, baloi Amartu, gaitatu behar du. Oin baloia hartu zetik, eman sortzeko. Behar Zeigeria, Zelaiardia, Jordi da falta eta txartela ikusiko du lehenengoa, Balder Zerrajeria. Baina mendigan aurrea. Txartel festa. Bai. Dagoeneko 5 ikusi ditu Alavesek, 5 edo 4 ez dakit. Azkenean Ricori kendu baldin badio 4, izango dira lehenengoa Atletikentzat. Morcillo katerako du falta